Bueno, aurten urtero bezala lurdantza taldeak Ibarrako kaldereroetan parte hartzen du, ezta? Bai, beti urtero auspa beti izan du antolatu du, eta aurten alurreko bai parte hartuko du, ume pila da honez ikusten ez, eta dena pixkanaka nahi dugu herria bultzatu, orduan parte hartuko dute. Eta aurten hortaz aparte dantza ikastaro bat antolatu da guraso eta umentzako, ezta? Oida, gaur lan bat izaniken, gurasoi esan dio ikaste etorri nahi duen edoztuen, eta gurasoz gain etorri ume batzuke bai, lehengo urten eta aurreko urtetan da dantzan ibil izan duenak, baina urten ezin izan duenak apuntatu, eta denak alkarkin, espero dugu ensai polit bat itea. Orduan gaur, edade guztietako jendea espero duzue. Bai, ikusten amunak, aber animatzitugun pizkanaka, hola, 25 atxalden ningo danez, dena herri guztia, eta ume, guraso, atxonak, osaban, nahi dutenak bai animatzeko. Zenbat jende espero dut? Ez da, baina nahikoa juntatzea nahiko genuke ez. Gaina musikoke Ibarrakok die Loatzo musika eskolako, orduan herriko jende izanikene, jende multzoa pilatzea, elkartzea espero dugu. Nahi genuke gintzat. Aurten Loatzo musika eskolakoekin bat egin duzu, ezta? Bai, beti izan da pertsona bat eman duena, baina aurten aldatin danez, beak aurretikan eman digun musikak, eta horrekin gu irakasle bezala jakin da zen musikak da hoi, umei lagundu ateratzen, da gu mentatzen, dena dela nahiten, batea. Zer antzamotak ikusiko ditugu? Kaldererotako dantza, bat behintzat kaldererotako koreografia da, eta beste bat gukeok asmatu duna, moldatu duna, umek errexego ikasteati. Bestela kosta iketzai, eta dena sentzilo, errexego parte hartzeko.